Grabatzen ari garen unean gaueko 12 diren honetan, joan den igandean Hernaniko Osinaga auzoko Arriatxuko pilotalekuan Xalak eta Olazabalek eta Arruti eta Pagola auzokideek jokatu zuten norgehiagokaren inguruan hitz egingo dugu. Gauza goraberatsu asko gertatu ziren, baina era berean arratsalde ederra bizitzeko aukera ere izan genuen bertan, baina aurretik apur bat kirolunearen udako planteamenduaren inguruan hitz egingo dizuegu. Izan ere berrikuntzak badatoz, berrikuntza batzuk ez bideoen formatuan, baizik eta bideoen edukian, ohiko moduan pilotari eta futbolari garrantzia ematen jarraituko dugu, eta lehenik eta behin datorren astean hasiko gara hain zuzen ere San Fermin torneoarekin, ostiralean ekingo baitio behar bada 3 txapelketa nagusien ostean garrantzitsuena den txapelketa horrek, pilotari guztiek, kasu honetan aurrelari guztiek ilusio handiarekin hartzen duten txapelketa bat izan ohi da San Fermin torneoa. Gainera txapelketa berezia da, izan ere B-serieko pilotari askok jokatzeko aukera izaten dute, eta gainera askok lehen mailako pilotarien aurka jokatzeko beta ere behar bada txapelketa nagusi batean hainbesterainoko aukerarik ez duten pilotari horien aurka jokatzeko aukera izaten dute. Beraz, benetan txapelketa ederra da, eta datorren astean ekingo zaio, eta noski kirolunean jarraipen zabala egingo dugu txapelketa horren inguruan. Futbolean ere mundiala hasiko da, kluben mundiala, Ameriketako estatu batuetan jokatuko da hori, eta partida batzuen analisiak ere hementxe izango dituzue. Ez naiz txapelketaren oso aldekoa, iruditzen zait erakustaldiarentzat eta ikusgarritasunarentzat eta ez dela txapelketa egokia, demoraldia amaitu berri da, jokalari asko orain 2 aste selekzioekin egonak dira, eta orain berriz ere lehiatzen hasi beharra, logikoki jokalariek irabazten duten diru kopuruarekin, noski, lanean jarraitu beharra daukate, baina apur bat ikusleari begira eta iruditzen zait ikusgarritasuna galdu dezakela, lehen aldia da, frogatuko dute formatu hau, orain artean gogoratu behar baita ligen erdian sartzen zutela txapelketa hau, leku konkretu batean jokatzen zen, kontinente bakoitzeko irabazlea bertara joaten zen, eta azken urtetan behintzat Europarrak izan dira nagusi, eta aurtengoan ere ez da desberdina izango. Horixe futbolaren aldetik, eta bestalde futbolean ere noski Realaren jarraipen zabala egingo du, baina horrez gainera egunero uztailaren batetik abuztuaren 31 arte saiatuko gara nolabaiteko fitxaketen eguneko errepaso bat egiten, eguneko azken orduan grabatuko ditu bideo guztiak, eta bertan saiatuko gara ahalik eta sakonen behintzat eguneko fitxaketen errepasotxo bat egiten, ez noski fitxaketa guztiak, behar bada egun batean guztira 50 fitxaketa egiten baitira, eta 50 ez ditugu aipatuko, baina bai 10 minututxo edo horren inguruan hitz egiten, eta noski eguneko fitxaketa esanguratsuenen inguruan arituko gara. Baina goazen gaurko bideoaren edukira, goazen mamira, izan ere esan bezala joan den astean Osinagako Arriatxu pilotalekuan festen egitarauaren barruan bertsopelota izan zen, batetik Aitor Mendiluze eta Unai Agirre izan ziren kantuan, eta jokatzen 4 pilotari, Yves Xalaberri Xala eta Mikel Olazabal pilotari profesional oiak. Yves Xalaberri Xalak aurkezpen handirik ez du behar pilota munduko jendearentzat eta pilota mundua jarraitzen duen jendearentzat. Mikel Olazabalek ere zer gutxi behar du, eta gero Iraitz Arruti eta Xabat Pagola auzotarrak izan ziren bestalde. Horrek egin zuen berezi apur bat partida joan den urtean
Oinatz Bengoetxea eta Mikel Olazabal bertaratu ziren, aurten Bengoetxeak ez du bertaratzerik izan, bere ordez Xala sartu dute, joan den urtean berez joatekoa zen Salaberri Xala, eta, arrasalde ederra, bizi ahal izan zen bertan, eta gainera frontoi txikia da, oso txikia ere, zutabe askorekin, bere trikimailuak dituena, trikimailu horiek ezagutu egin behar dira, ezker horman leio batzuk ere baditu, eta ezaugarri oso bereziak dituen pilotalekua da. Eta, hain zuzen ere, bertan partida ederrak jokatu zituztela esan behar da, izan ere hasierako bikoteen planteamendua Xala eta Iraitzarruti, eta Mikel Olazabal eta Xabat Pagola izan zen, bi aurrelariak Xala eta Olazabal aurrean, eta Iraitzarruti eta Xabat Pagola atzeko kuadroetan partida oso berdindua izan zen, esango nuke behar bada Iraitzarrutik joan den urtean erakustaldi handiagoa eman zuela, behar bada aurrean jokatzeak ere eman zion horretarako beta, eta aurtengoan berriz, beste maila palago batean ikusi dugula esan daiteke, baina hala ere utzi zituen bere tantotxoak, tanto onak, eta aurrean berriz nabarmen ikusi genuen, naiz eta urteak aurrera joan, urteak pasa, kalitatea ez dela galtzen, eta pilotari izan denak, pilotarako klasea ez duela galtzen, eta hori erakutsi zuten Mikel Olazabalek eta Salaberri Xalak, oso normalean jokatzera ohituta dauden pilotalekuetatik oso ezaugarri ezberdinak dituen pilotaleku batean jokatu behar izan zuten, eta benetan partida handia atera zuten biek ala biek. Polemika ere izan zen, tartean epailearen ere zen partida erraza izan, inondik inora ere, eta, badakigu hor erdian dauden zutabeetan eta zenbaitetan galdetu behar izan zion, hor publiko artean zegoen norbaitia ona edo txarra izan zen, batez ere bista tapatu egiten ziolako, estali egiten ziolako, baina orokorrean partida ongi joan zen, aldarte onean, publikoak gozatu zuen, txaloak egin zituen, animoak eman, auzotarrei gainontzeko pilotariei, eta benetan giro ederra bildu zen. Azkenerako partida 22 eta 21 amaitu zen, oso estu joan zen, une oro, lehen zatian behar bada Olazabalek eta Xabat Pagolak aldea hartu zuten, baina berehala Xalak buelta eman zion, Iraitzarrutik ere bere maila igo zuen apur bat, eta azkenerako 22 eta 21 amaitu zen partida, eta aranon une batean Iraitzarrutik publiko guztiari alaxe esan zion, orain Xabat Pagola eta biok bi pilotari hauen aurka, Xala eta Olazabalen aurka jokatuko dugu. Irabazteko esperantza horrekin edo, baina partida horretan nabaritu zen profesionalak izandakoen klasea, Xalak sekulako lasaitasunarekin jokatu zuen atzeko kuadro horietan, ezkerrez pilota frontisean jartzen, baina sekulako moduan, batere indarka aritu gabe eta bere kalitate hutsarekin, eta Iraitz eta Xabat Pagola berriz gehiago sufritzen ikusi genituen, batez ere Iraitz aurreko kuadro horietan. Azkenerako partida 22 eta 11 amaitu zuen, baina Iraitzarruti berriz ere markagailura joan zen, gorrien, kasu honetan Xala eta Olazabalen markagailua edo emaitza 11ean berriro ere jarri, eta 11tik 22ko hori berriro ere egin behar izan zuten, bide hori Xalak eta Olazabalek inolako arazori dabe egin zuten, baina azkenerako 22 eta 14 amaitu zen, ale ederrak utzi zituzten bersotan ere Aitor Meniluzek eta Unai Agirrek, beste urte betez, auzoan urtero izaten baitira bi hauek, eta, partida ederra, izan zen arratsalde ederra, oroar, behar bada partida bigarren plano batean utziz giroa bikaina, urtero bezala,
giro oso herrikoia, eta gainera, ederra da baita ere ez, Xala eta Olazabal izan diren pilotariak izan da profesionalak, urte asko enpresa handietan eta halako auzoetara bertaratzea jende guztiarentzat pozgarria da, kontua kontu, bietan Mikel Olazabalek 2 partidak irabazi zituen, Xabat Pagolak bat irabazi eta bestea galdu, Xalak bat irabazi eta bestea galdu, eta garaipenik gabe geratu zen Iraitz-Arruti, eta beraz, arratsalde ederra izan zen, eta datorren urtean ere, halako beste arratsalde bat eskaintzeko betarik duten, bertaratzen diren pilotariek eta ziur auzokoek ere saltsa ipiniko dutela.